Bueno, arratsaldeon eta eskerrak guztioi etortzeagatik. Miguel de Aranburu historialarien elkarte eta Koldo Mitxelena kultureneak antolatutako Gipuzkoako historiaren pasarte ez ezaguni buruzko beste hitzaldi bati emango diago hasiera. Gogoan izan, hitzaldiak 55-60 minutu inguruko iraupena izango duela, eta amaitzerakoan hizlariari galderak egiteko txanda txiki bat izango dugula. Gehienez, gaueko 9:30 eman arte gehienez. Hasi baino lehen, beste hitzaldi sorta bati buruzko informazio bat emain nahi dizueke, hemen Koldo Mitxelena bertan emango den maiatza bukaera eta ekainean emango den beste hitzaldi sorta bat, erderaz du izenburua, una década prodigiosa, 1717-1728, transformaciones en Guipúzcoa a consecuencia del traslado de las aduanas en 1717, la machinada de 1718, la invasión de 1719, el capitulado de 1727 y la fundación de la Real Compañía de Caracas de 1728. Honi buruzko informazioa hor dakazue atzean dago mailan. Eta ondoren, gonbidatu eta laguna dugun nire joneri buruzko zein datu emango ditut aurkezpen gisa. Nire jone Intxaustegi Jauregi Bilbon jaioa da, 1986an, historia eta zuzenbidean lizentziatu duna, Deustoko Unibertsitatean. Joan zen 2017an doktoretza titulu hartu zuen Euskal Herriko Unibertsitatea, nota gorenarekin, Conventualidad femenina en el País Vasco, las franciscanas de Bizkaia en la Edad Moderna, izenburua daraman tesi lanarekin. Gaur egun liburu gisa argitaratuta dauka Bizkaiako Foru Aldundian, eskuragarri. Deustoko Unibertsitatean dugu irakasle gaur egun, zuzenbide historiaren sailean. Nire jonenen ikerkuntza horrela Euskal Herriko konbentu eta lekaime edo emakume erlijiosen munduan mugitu da batez ere, batik bat aro modernoko Bizkaiko lurralde historiko edo Jaurerrian. Jada, gutxienez, nitakidala, 13 argitalpen edo lanen egilea dugu, liburu eta aldizkari zientifikoetan aurkitu ditzazkegularik bere ekarpen nabarmengarrienak. Azpimarratzeko da hala ere, bere hizlari eta irakasle esperientzia Espainiako estatuko eta beste Europar unibertsitate edo erakundetan, Euskal Herriko konbentu eta lekaimen inguruan jorratutako ikerkuntzen inguruan hitzaldi eta argitalpenak eman ditu hainbat biltzar zientifikoetan, hala nola, Santanderren, Sevilla, Zaragoza, Lleida, Irlanda, Cambridge, Oxford edo Harvarden besteak beste. Besterik gabe, gure Gipuzkoako emakumezkoen konbentuei buruz mintzatzeko hitza emango diogu, beharrezkoak diren eskerrak lehenengo mainik. Jone, nahi duzunean. Piztuta dago, eskerrik asko. Imanol eta eskerrik asko mila esker ona gerturatu zareten guztioi. Imanolek esan duen bezala, nire ikerketak tesia izan zen Bizkaiko monjei buruz, emakume erlijiosei buruz, baina Gipuzkoa eta Arabako konbentuak, emakumeak ere nola nahi hauei buruz ere ikertu egin dut, eta gaur hemen Gipuzkoako zehazki Gipuzkoako emakumezkoen konbentuei buruz berba egingo dut. Irakurri dezakegun bezala jartzen du hor Erdiarotik 19. mendera arte, hau zergatik, alde batetik aipatuko ditut emakume hauen inguruko ezaugarri batzuk, eta ere gero konbentuak, non sortu ziren, nortzuk sortu zituzten, zergatik eta bar. Orduan, esan nahi dut, gertaleik
daiteke gaur egun konbentuen batzuk existitzea, baina nik hemen ez ditudala aipatzen, eta arrazoia hori da, 19. mendera arte ez zirelako existitzen, hori izango da, ez dakit, kasuren bat, aipatuko dut, adibidez, Astigarragako Agustindiarrak, gaur egun existitzen den konbentua dela, baina garai hartan ez, orduan hori izango da, arrazoia zergatik nik hemen ez dut, naiz eta era labur baltean, konbentu hori buruz, ez dakit, azalpenik eman. Orduan, sarrera honetan, bada hori, erlijioaren garrantzian, minutu pare batzuk, horri buruz, berba egin nahi dut. Orduan, gu gauditz egiten, hori, 14, 15, 18. mendera arteko, hori, gizarteari buruz, ez dago piztuta? Bai, bale. Orduan, gizarte honetan, erlijioak, benetako protagonismoa zuen. Gaur egun, hainbeste ez, baina pentsa dezakegu, ez dakit gaur egun, oporrak, bai ez, ondo bale, oporrak noiz ditugu, ez dakit, Aste Santuan, Gabonak, beti dirudi hori erlijioarekin oso estuta, erlazio estu bat duela, orduan, garai hartan, mende hauetan, askoz gehiago. Orduan, erlijioarekin kontaktuan egitean, herri guztietan, hiribildu, hirietan, oso garrantzitsua zen. Eta emakumeekin zehazki, hitz egiten, emakumeak, mojak hartzen zituzten Kristoren emakumetzat. Orduan, familia batek bakide bat edo bi, ez dakit, alaba, emaztea, gero, alargun izan da eta moja izatea, oso garrantzitsua zen, ze prestigio handia ematen zion ekintza horrek familiari. Orduan hori postu desiragarria zen, hautagai ugari zeuden, moja bihurtzeko. Ez da, gaur egun, arrakastandirik ez duen sektorea dela, baina garai hartan, bai. Eta zer gertatzen zen azkenean, ez zegoela konbentuetan lekua hainbeste emakumentzat, ez? Eta ere garrantzitsua dena, garai hartan, emakumeek eskontzarako adibidez dote bat eraman behar zutela. Baina eske konbentuetan sartzeko baita ere, egia da dote hau konbentuetan sartzeko merke hau azala, baina eman behar zuten. Zer gertatzen da ere, familia guztiek ezin ziotela aurre egin dote ordainketa horri. Orduan guzti hori, hau, kontutan izan eta batez ere ideia hau, erlijioaren garrantzia, guk kontutan badugu hori 14-15 mendeko egoera Bizkaia, Gipuzkoan eta Araban, mapa honetan ikusi dezakegu, bakarrik Gipuzkoan bakarrik existitzen zela konbentu bat. 15. mendean, orduan, hori nola da posible, hain garrantzitsua bazen erlijioarekin kontaktuan egotea, emakumeek konbentuetan sartzean nahi bazuten, eta hori, Gipuzkoan bakarrik zehazki Donostian hemen kokatuta zegoen San Bartolomeko konbentua zegoen, gero ere aipatuta ikusiko duguna, Bizkaian bakarrik bat Lekeitzion, eta Araban 4 konbentu zeuden, ez? Orduan, hori zergatik Europa mailan, baina batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian, erlijioarekin kontaktuan egoteko beste era batzuk zeudela. Ez bakarrik moja, baizik eta ikusiko ditugu beste emakume erlijioso kontzeptua erabiltzen da errealitate hau deskribatzeko. Badira hori, justu hori, erdiko puntu horretan daudenak, ez dira guztiz, esango genuke hori, emakume erlijiosoak ze ziren mojak, ze ez zituzten hori boto erlijiosorik hartu, baina ere ziren hori emakume laiko bat, ze nola nahi erlijioarekin era ez dakit, ez bakarrik pertsonal baizik eta Aragozoan, Zioan, erlazio bat zuten, adibidez, hori, hiletetan, lurperatzetan edo profesioetan parte hartzen zuten. Orduan, edapen oso handi egon zen Europa mailan, baina hemen Bizkaian eta Gipuzkoan askoz gehiago. Nik uste dut orain dela, ez dakit, iaz, hemen hitzaldi bat egon zela, adibidez, Gipuzkoako zerorei buruz, orduan, gai hori interesgarri eta garrantzitsua dena. Orduan, dokumentuetan emakume erlijioso hauei buruz erreferentzia egiteko kontzeptu edo izen ezberdinak erabiltzen dira, adibidez, beata, zerora,
Freila benuat izango litzateke iparralde zonaldean. Orduan, emakume guztien edo kontzeptu hauen artean ez dakite berdintasunak zeuden, askotan ikusten da dokumentu ezberdinek komunitate edo talde berari erreferentzia egiteko kontzeptu ezberdinak erabiltzen zituzten, batzutan zerora, beste batzutan beata, baina pizkanaka hori 15, 16, 17 mendea joan ala, ikusten da nahiko gero eta zehatzagoak zirela erreferentziak hori egiterakoan. Guri interesatuko zaizkigunak izango dira beatak. Zergatik, zeia beata guztiek beategietan edo beaterioetan bizi zirenak, hauek ziren haien komunitateen izenak, gero monja eta konbentu bihurtu zirela, orain ikusiko dugun bezala. Eta zein zen beata zerora hauen ezaugarri garrantzitsuenak, bizituzten, lehenengoa boto erligiosorik zutela egin, eta gainerak ez zirela klausuran bizi. Guk gaur egun pentsatzen badugu monjei buruz, beti hori klausuran bizi diren emakumei buruz pentsatzen dugu. Hori ez da beti horrela izan. Eta zehazki, Trentoko kontzilioan izan zen, orain ikusiko duguna. Mapa honetan hau Gipuzkoa dana, hemen ikusten dugu ja ez da lehenengo mapa bakarrik konbentu bat zegoena. Hemen ja ikusten dugu Gipuzkoa zeharrean, leku ezberdinetan, puntuekin da leku toki herri horretan zenbat komunitate zeuden. Normalean hori bat, baina batzutan 2, 4, horrela hori mapan dago. Orduan, hau ja beste mapa honek beste errealitate bat erakusten digu. Ez da bakarrik konbentu bat dago, konbentu bat klausuran bizi zena, baina eske emakumeek beste aukera ugari zituzten erlijio munduan egoteko. Orduan, egoera hau noiz bukatu zen edo esango genuke amaieraren hasiera, noiz hasi zen. Zehazki Trentoko kontzilioan, ez? Trentoko kontzilioan, komunitate hauekin nola nahi bukatzea erabaki zen, ze azkenean, esango genuke, aske bizi zirela, ze ziren klausuran bizi, orduan, era labur bildu batean, elizak ezin zituela emakume hauek kontrolatu. Orduan, Trentoko kontzilioa 18 urte iraundu zuela Italiako hiri batean, aberrez ziren 18 urte horietan, urte osoetan batzartuta egon, baizik eta batzar ezberdinak egon zirala. Eta helburu izan zen, Eliza Katoliko barnean, aldaketa ugari egitea. Eta monjei buruz, justu izan zen, azkenengo batzarrean, 1573 urteko abenduan ospatu zana, eta hemen, erabaki oso garrantzitsu hartu ziren. Lehenengoa, klausura beharrezkoa zala, orduan, beata hauek desagertu behar zirela, ze, beatak, beaten ezaugarria zen hori klausuran ez bizitzea. Guk erabakitzen badugu emakumeak klausuran bizi behar direla, komunitate hauek desagertu behar zirela. Eta gainera ere sarri ziren, ze bete behar eta ze ezaugarri ziren, derrigorrezkoak bete behar zituztenak emakumeek moja bihurtzeko. Orduan, orokorrean, 2 puntu hauek dira ziren, orokorrean jarraitzen zirenak, hau da. Nobiziotza, hau da, nobiziado noiz hasten zen, 12 urte zituztenean, emakumeak edo oraindik ez dakit, aurrak, ez neskak. Oraindik 12 urte gitzienez. Emakume batek 16, 18, 20 urte zituenean nobiziotza segi ziteken, klaro, logikoki. Ez zen oso normalean 12 urte gazazten zuten, baina ikusiko dugu, salbuespen batzuk egon zirala. Eta profesatzeko, hori gitzieneko adina zen izan zen, 16 urte zituztenen emakumeek. Orduan, dokumentuetan irakurtzen da, emakume askok, beraiek horrela nahia edo familiek ere horrela erabakita,
12 urte zituztenean, hasten zirela, hori nobiziotza derrigorrez 2 urte egin behar zituzten, orduan 12 urte hasten zituztenak, hori 4 urte zeuden nobiziotza hori egiten. Gero gainera, profesatu baino lehen, Trentun erabaki zen derrigorrezko izango zera, galdera batzuk egitea. Izena, adina, eta garrantzitsua. Ea derrigortuta zeuden profesatzera. Klaro, lehen esan dudan bezala, dote bat ordaindu bat zen, beata eta bai moja izateko. Baina, hala eta guztiz ere, moja izateko ordaindu behar zen dotea, merkeagoa zen, eskontzeko dotea baino. Orduan, klaro, familiek, sekitien haiek zeukaten medioak, orduan, guk izan ditugu 3 alaba. Ordaindu dezakegu bat edo eskontzeko 2 dote eta bestea adibidez moja sartu. Ziren garai hartako politikak, hartzen ziren erabakiak. Claro, dokumentuetan monjek zer erantzuten zuten, ez zeudela derrigortuta. Eta nola da hori posible, alde batetik garai hartan, esan dudan bezala, erlijioak benetako protagonismoa eta garrantziak zuela, eta haientzat normala zen konbentu batera sartzea, baina eske gainera, klaro, egia da nobiziotzaren hasten zela 12 urte zituztenean. Posible zen neska txikiak aurrak 4, 5, 6 urte izan da konbentu batean egotea? Bai. Hauek dokumentuetan edukandaz kontzeptu erabiltzen da, eta irakurtzen da, zeudela hori 4, 7 urte zituzten neskak. Orduan, klaro, zuk txikitatik konbentu batean egon bazara eta zuk ezagutzen dozun bakarra konbentu horretako giroa bada, zuk logikoki, zuk ezaude derrigortuta han egotera, baina ezkeda, zuk ezagutzen dozun bakarra, orduan zuretzat paseo zer normala zan konbentu horretan sartzea. Gainera, oso normala da, edo normala zan, konbentu batean hori zure arrebarekin, edo izeba, edo lengusina batekin egotea. Orduan, ez da zu han bapatian bakarrik egoteko egoera zenuela, ez, nola nahi ere, hori, bide bat eginda zegoen errastasun hori egoteko profesatzeko garai horretan. Salbuespenak egon ziren, hau da, emakume guztiek posik profesatu zuten, ez. Egia da, dokumentuetan ez da agertzen askotan, logikoki hori ez zuten idazten. Emakume batek noiz kesak aurkezten zituen. Adibidez, justu ere, hemen Donostiako izan zana monja alferez emakume honek, emakume hau gero honi buruz referentzia gehiago emango ditut. Orduan, bera, Catalina, hemen Donostien egondako, konbentu batean egondako moja izan zen, eta bera ere txikitatik egon zen, han bere izekorekin, 3-4 arrebekin, baina bera zegoen posik, eta azkenean lortu egin zuen konbentutik ihes egitea, eta Ameriketara joan zen, gizonez mozorratuta eta ejertzitu eta egon zen sartuta. Eta gero, beste salbuespen batzuk bezala, adibidez, alargunak egon ziren, amak, alargunak ez zirenak, baina adibidez, zenarrak hori gortean edo indietan zeuden. Orduan, gizarteak ere zuen ondo ikusten, hau zer da gizon gabe bizi diren emakumeak, konbentuetara sartzen ziren, pizkatzo bat ere, kontrol hori edukitzeko, edo, ezakit gaur egungo residentzia egoitza, bezala ere lan hau betetzen zuten konbentuek. Orduan, hemen ditugu emakumeak konbentu batzuetara sartzen zirenak. Guk ikusi jarri dizuetan hasietako mapan, bakarrik zegoen konbentu bat. Orduan, ze konbentuetara sartzen ziren. Ikusiko ditugu orain, fundatzaile hauen ezaugarriak irakurri ostean, nik jarri ditut Gipuzkoan garai honetan egondako 27 konbentuen ideia garrantzitsuenak eta argazkiekin eta abar. Orduan, aipatu egingo ditut egondako kasu guztietan ezen fundatzaile bat egon, baina posible esan denean biografia txiki bat. Orduan, fundatzaile hauei buruz ere esan dezakegu, normalean euren jaioterrietan sortzen zituztela konbentu hauek.
ikusiko dugu behar bada Valladoliden edo Madrilen lan egiten zutela, baina beti euren bihotzean zeukaten hori euren jaioterria eta Donostian edo Eibarren edo ez dakit Tolosan konbentuak sortzen fundatzen zituzten, ez? Ikusiko ditugu ia guztiak hori familia oso garrantzitsuetako kideak zirela, eta askotan hori gortetan lan egiten zutela edo merkataritzarekin erlazio estua zutela. Zein zen euren helburua, konbentu bat sortzea ezen merkea. Baimenak eskatu behar ziren, etxeak, lurrak, errenta batzuk eman, monja horiek, monjak zeuden hor klausuran bizitzen otoitze egiten, eta ez zituzten gaur egun bezala gozokiak egiten, orduan, ez dakit, hori aurrera nola baterako zan, fundatzaile hauek emandako errentei esker. Orduan, fundatzaile hauek zergaitik sortzen zituzten konbentu hauek. Erlijio oso ondo dago, baina logikoki gaur egun bezala. Pertsona batek zeozer egiten badu, da berak irabazi bat ateratzeko. Beti bezala, gizakia ez da inbeste aldatu mende hauetan. Helburua zen ezberdina, behar bada euren hilobia konbentu horren elizan izateko, familiaren armarria konbentuaren kanpoaldean ikusteko, familiakideak alabak adibidez moja sartzeko, orduan ikusiko ditugu helburu motivazio ezberdina izan zutela, ez? Eta orduan, aurkeztuko ditut hori konbentu ezberdinak. Ez dut jarraitu, ez dakit orden kronologikorik, geografikorik, ez Zinazor, hori, konbentu ezberdinei buruz hitz egiten. Badakit Oñati garai hartan ere berez izala Gipuzkoa, baina dokumentuetan eta gaur egun Gipuzkoa barne dagoenez, horregatik aipatzen dut, eta gainera bi konbentu oso garrantzitsu, gainera oraindik irauten dutenak hemen daudelako. Lehenengoa hemen duguna da Santísima Trinidad de Bidaurreta, monja Clarisak zeudenak, hemen ikusten dugu monumentu polita handia, eta oso garrantzitsua izan zen, ze Gipuzkoan egondako Clarisen lehenengo konbentua izan zelako. 16. mendearen hasiera sortu zen, eta fundatzailea izan zen Juan López de Lazárraga. Egia da bere emazteare askotan agertzen da hori fundatzaile izenaren ondoan, baina berez da senarra fundatzailea izan zen, eta bera izan zen bigarren emaztea. Juan López de Lazárraga jauntzuen familieko kidea izan zen, eta ere Santiago ordenako ekidea. Zergatik sortu egin zuen konbentu hau. Alde batetik, berak arazo pertsonalak izan zituen garai hartako Oñatiko kondeagaz. Eta kondeak ez zion ematen baimena Elizako, Eliza kapera batean hor hilobia izateko. Juan López de Lazárraga hori dirua zuena, eta gainera ez zituen seme alabarik, konbentu bat sortzera baki zuen, han bere eta bere emaztearen hilobian izateko. Kuriositate bezala, hilobia ez da existitzen Elizan, ze konbentua amaitu baino lehenago, senar emazteak hil egin ziren, egia da, konbentu ondoko etxe batean lurperatuak izan zirela, baina gaur egun ez daude konbentuko Elizan. Orduan, euren helburua ezen bete. Gainera, hemen fatxadan ikusi dezakegu 3 armarri, eta bi hauek dira errege-erregina katolikoen armarriak. Zergatik, ze Juan López de Lazárraga, Fernando Bigarrenaren idazkaria izan zen, eta gainera Isabelen testamendua zuen zuzenean idatzi, baina testamendu honen sorreran eta ideietan nola nahi parte hartu zuen. Orduan, hemen ikusten dugu helburua bat izan zala, eta gainera ere armarriei buruz hitz egin dezakegula. Gero Santanda konbentua ere Oñatin dagoena, eta, izan zen Gipuzkoako lehenengo beaterio, hau da, beatak egondako lehenengo komunitatea, ez? Eta ja 1500 urtetik konbentua izan zen, ere dira Clarisak, eta hemen ikusten dugun eraikuntza, gaur egun oraindik existitzen da, baina da Oñatiko kulturetzea. Santanako komunitatea oraindik bizi da Oñatin, baina beste eraikuntz batean. Eta, Oñatiko,
pertsona ezberdinek dirua eman zuten komentua hau sortzeko, adibidez, hori Domingo de Berganzo eta Maria de Ocariz, baina berez ez dute hori fundatzaile horren titulua. Ikusten badozue, hau esan dizuet lehenengo Beaterioa izan zala. Askotan, Beaterio komentutik igarotzeko prozesu horretan ez dago berez fundatzaile bakarra, beatek zituzten aberastasunekin edo herritarrek lagunduta aldaketa hori eman zan. Berez, aurreko bide horretako konbentua komentatu dudanean, hori da, hori sortutako konbentua zuzenean. Orduan, hor ezberdintasun bat ikusi dezakegu. Gero, Lasarten, oraindik ere, Brigita monjak bizi direnean, hau da adibidez, 17. mendeko konbentua. Nork sortu zuen Miguel Antonio Okendo eta bere emaztea, hemen ditugunak, erretratu hauetan. Miguel Antonio Okendo da Okendo familiako kidea, Okendo familia oso garrantzitsua Gipuzkoako historian eta ospetsuak eta famatuak, itsas armadan ere almirante kargua izan zuen eta ere Santiago ordeneko kidea. Hemen dugu Miguel Okendo izan zela fundatzailearen aitona. Orduan, ikusiko dugu aipatuta aitona, gero aita eta Miguel Antonio, justo aita da Antonio, Miguel Antonio ditu bien izenak. Orduan, familia garrantzitsuko kidea izan zana Gipuzkoan maila. Naiz eta bera Andaluzian jaio egin zala, ze bere aita Antonio de Okendok, bera eskontzatik kanpo jaiotako umea izan zan, eta baina, Antonio de Okendok lehenengo momentutik problemarik gabe semetzat hartu egin zuen, eta berak, azkenean Lasarten sortu zuen konbentuan, naiz eta bera berez Andaluzian jaioa izan. Orduan, hemen dugu Lasarteko hori Brigiten konbentua, adibidez, armarria hortik ikusten dugu, adibidez, Plaza de las Brígidas, orduan, askotan konbentu hauek ere herri horretako plaza bati edo kale bati ere izena eman diote. Orduan, zergatik Miguel Antonio de Okendok sortu egin zuen konbentu hau. Hauek 5 alaba izan zituen. 5 alaba hauek ez dira logikoki argazkikoak, ez? Baina, iruditu zaitozu kuriosoa hori, beloa duten kasko hau, eta eta oraindik Lasarten dauden ez esan dut, argazkia jarriko dut. Miguel Antonio eta bere emazteak 5 alaba zituzten, eta 5 alabek moja sartu ziren. Lehenengo biak Gasteizeko Brigita konbentuan egon ziren, eta Gasteiztik konbentu hau sortzea erabakitz zutenean, batorri ziren Gasteizetik eta Lasarten sortukin zuten konbentua. Hirugarrena, adibidez, Ana Josefa, gero ikusiko dugu Azkoitian sortutako konbentua ere Brigidenak bera joan zala. Eta adibidez, alabatzeki ikusten dugu Brigida izena zuena. Orduan, argi zeukaten sortuko zuten konbentua Brigitena izango zana. Eta, zergatik nahi izan zuten 5 alaba hauek konbentuan sartzea. 5 alabak ere, alaba gabe esango genuke geratzea, erabaki zuten 5 alabek konbentuetan sartzea. Lehen esan dako, hori ospe ona eta kategoria garrantzitsua zelako familiarentzat. Nire familiako 5 kide Kristoren emazteak direla eta bar. Miguel Antonio de Okendorekin oso erlazio estuta duenak da Lazkaon dauden 2 konbentu hauek, Santa Teresa eta Santana. Eta zergatik, sortzailea izan zen Maria de Lazkano eta Sarria. Bera zen, Gipuzkoako familiarik aberatsarenaren kidea, eta nori izan zen bere senarra, justu Antonio de Okendo eta Zandategi. Aurrekoaren aita, baina, esan ditzudan bezala, Miguel Antonio zen eskontza barne jaio, baina, Antonio zegoen eskonduta Maria de Lazkanorekin. Orduan, Maria Lazkanok ere 2 konbentu sortu zituen, non Lazkaon, bera Lazkaokoa izan da. Egia da bata gizonentzko konbentua izan zala, baina, helburu berarekin sortu zuenez, eta gainera bera Maria Antonio hemen irudian duguna, eta euren semea Felipe konbentu horretan Santa Teresa konbentuan
lurperatuak izan zirenez eta oraindik handaudela, eta euren alaba lurperatua izan zen beste konbentuan, Santana. Orduan gainera, gero ere, familiako armarriak ikusi ditzakegu hor konbentuko kanpoaldean. Orduan, klaro, normalean sortzen zen konbentu bat, baina, bueno, familia oso garrantzitsua izan da, 2 konbentu sortu zituen herriberan. Orduan, horrek logikoki herritarren aurrean, auzotegian, azpimarratzen zen familia horren garrantzia. Bueno, Donostian, hemen gaudela Donostian, 4 konbentuei buruz referentzia egingo dut. Lehenengo biak, San Telmo, gizonezko izan zena, baina, Adolfo de Idiáquez eta Iurramendik 2 konbentu sortu zituenez, ere aipatzen dut. Hemen dugu Alonso de Idiáquez eta Iurramendi eta bere emazteak, 16. mendea 2 konbentu sortu zituela, zertarako, euren hilobia izateko, ez, aberatzak zirenez, aparteko hilobi bat izatea izan zuten helburu. Berak orden ezberdinetako kidea izan zen, eta gainera Carlos bosgarrena edo lehenengoaren hori idazkaria izan zen, eta Estatu Kontseiluko kidea baita ere. Sortu egin zituen 2 konbentu. Santo Domingo, hau izan zena emakumeena, 16. mendean sortua, logikoki, 16. mendeko gizona izan zelako, eta hemen egon zan monja bezala, lehen aipatutako monja alferez hau. Monja alferezen honen izena, Catalina de Arauzo izan zan, bere aita Catalina da, bere aita izan zen hori, Felipe Hirugarrenaren garaiko kidea, gortean ere lan egin zuenak, eta bere alaba, beste Catalina, beste alaba batzuekin, komentu honetan sartu egin zituen, eta ja esan dizuetan bezala, ies egin zuen monja honek. Beste konbentua San Telmo, gaur egun museoa dena, han zeuden egon zan hori, hilobia. Ze beste konbentu egon ziren hemen Donostian. Alde batetik San Bartolome, goratzen bazarete, lehenengo mapa ikusi dugunean, ikusi dugu bakarrik zegoela konbentu bat. Gipuzkoan, hau izan zen. Zehazki, hori, 13. mendean sortua. Monja agustindiarrak egon ziranak hemen, Gipuzkoako emakumezkoen lehenengo konbentua izan zen daia, esan komentatu dizuedan bezala, eta lehenengo guda karlistan suntzitua izan zen, horregatik ezin izan dut aurkitu, ez bakit, argazkiren bat badago, nik suposatzen dut ez behar bada kuadro batean, baina nik ezin izan dut hori aurkitu. Adibidez, gaur egungo Astigarragan dagoen Agustindarren konbentu bat, garai hartan sortua, San Bartolomeko komunitate horietako monja batzuekin. Orduan, horregatik adibidez, Astigarragako konbentua ez dut berez diapositibarik konbentu horri buruz. Eta Santa Teresa konbentua, hau da 17. mendeko konbentua, Juan da Mezketa eta bere emazteak sortua da. Juan da Mezketa bera zuzenean merkataritzarekin zegoen erlazionatuta, Simona bera zuzenean ez, baina bere familiak bai. Orduan, gainera, seme alabarik gabeko zenaren emazteak ziren, orduan, dirutza zeukaten, orduan, erabaki zuten, konbentu bat sortzea. Zertarako, berriro ere ikusten dugu, ia beti helburu izan zela bera. Hilobi bat haientzat izatea elizan. Eta gainera ere, konbentuaren kanpoaldean, familiaren armarria izatea. Gero ja, atzako gara, beste Gipuzkoako beste konbentu batzuk ikustera. Azkoitian, bi konbentu, aipatuko ditut, Santa Cruz, lehenengoa, ikusten dugu, lehenengo pausua, beaterio bat izatea izan zala. Gero ja, konbentu bihurtu zen 17. mendearen amaiera. Eta ikusten dugu hemendik Maria Ignacia de Hurtado de Mendoza eta Zarauz, Zarauz barkatu, bera, Gipuzkoako eta Arabako familia garrantzitsuetako kidea izan zana. Konbentu hau, monja Brigiden kideak egon ziranak, eta Brigida hauek, Lasarten egondako konbentutik joan ziren, Miguel Antonio Okendoko alaba bat etorri zan ona ospatzera. Sortzera komunitatea. Eta hemen adibidez, ikusten dugu beaterio bat
hasiera batean beaterio izan zena, berez sortzailerik ez dagoenez, adibidez ez dugu ikusten hori helburua dela armarria edo hilobia izatea, baizik eta derrigorrez sanaz klausuran bizitzea, beatek euren medioegaz konbentu bihurtu zuten. Egia da, mende eta urte ugari Trentoko kontzilio ostean egin zala. Trentoko kontzilio honetan hartutako erabakiak askotan ez ziren hori batean aurrera eraman, baizik eta hamarkada edo mende batzuk geroago. Eta beste konbentua Santa Clarakoa dana, Pedro de Zuazola, Maria de Idiáquez bere emaztea eta euren semea Francisco de Zuazolak sortu egin zuten. Pedro de Zuazola, Carlos Lehenengoaren gortean lan egin zuen eta Francisco de Zuazola Felipe Bigarrenaren gortean. Eta gainera, bestalde batetik ikusten dugu Maria de Idiáquez abizenak ezagiten erakusten digun bezala, Idiáquez familiako kidea izan zen eta ere San Ignacio de Loyolako Loyolarekin familia erlazioa izan zuena. Orduan, haiek ere hilobitzat sortu zuten konbentu hau, baina hau ezen askotan gertatzen, arazoak izan zituzten udalekin. Normalean, herrietan eta udaletan pospozik zeuden konbentu bat izatearekin, baina, kasu honetan, arazoak izan zituzten batez ere, Elizagaz, aspitiko barkatu Elizagaz. Eta horregaitik, mende eta ia mendeterdi luze bat ostean sortu egin zen konbentu hau. Gero, Eibarren ere beste bi konbentu egon ziren garai batean, Purísima Concepción Isasi Jauregian sortu egin zana, ze justu sortzailea Isasi familiako kidea izan zana, bera Sevillan merkataritza aritu zan, baina bere jaioterrian konbentu bat sortzean izan zuen. Testamenduan horrela idatzita utzi zuen, eta gaur egun, berez ez da existitzen konbentuaz, 1977 urtean, Armeria Eskola, Eibarko Armeria Eskola, han sortu zalako. Eta beste konbentua, Concepción San Cosme San Damián konbentua, 17. mendean sortuta, eta nortzuek sortu egin zuten, Francisco de Lejalde eta bere emaztea Magdalena de Maiea. Zergatik, euren semea hil egin zan, eta semearen omenez konbentu bat sortu zuten, eta ere semearen hilobia han egoteko. Sortzaile hauek hori dirua jartzen zuten, baimenak eskatzen zituzten, eta logikoki moja batzuk behar zituzten, ez? Eta kasu honetan, Maria de San Jose izan zen komunitate honen lehenengo abadesa. Eta monja hau oso garrantzitsua eta famatua izan zen, ia Santa Teresa Bila Maia berean, garaikideak izan ziren, bera ere Salamankakoa izan zana, eta Espainia mailan konbentu ezberdinak sortu zituen, orduan konbentu berri batera joaten zen, han 4-10 urtez egoten zen, eta gero beste herri batera joaten zen komunitate berri bat sortzeko. Elgoibarren, Santa Clara konbentua egon zan, eta hemen bitzikeri bezala, adibidez, sortzaileek senaren emazte hauek izan ziren, lauet, zelurrak eta eman zituzten, eta horrela han eraikitzeko euren hilobia, eta adibidez, Maria Ramos de Sarasua alargun geratu zanean, konbentuan sartu egin zan, profesioa egin zuen, botuak hartuk eta hemen geratu zen. Ikusten dugu argazkia zarra dela, gaur egun konbentua bidez ez da existitzen, fizikoki, hemen etxe bizitzak egin dituzte. Gero, Hernani, hemendik gertu dagoen herrian, hasiera batean San Agustin, beaterio bat egon zan, baina 16. mendean ere, San Agustingo konbentua sortu egin zen. Nortzuek sortu egin zuten, hemen ikusten dugu, Juan Martínez de Ereñozu, eta bere emaztea Catalina de Arbide. Zergatik, hauen kasuan, bi alaba zituzten, eta bi alaba hauek, moja sartzea erabaki zutelako, eta baita ere, euren hilobia konbentuaren elizan izateko. Zumaian, hemen, ezaugarri garrantzitsuena izango litzateke, Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban dagoen, karmeliten ordeneko konbenturik emakumezkoen, karmeliten konbenturik sarrena dala,
Bizkaian adibidez ez dago Karmelita mojen konbenturik. Hasiera batean egia da beaterio bat izan zala, baina bueno, beata ezberdinek batez ere burua garrantzitsuena hori. Franziska de la Vallen y Hernández de la Torrek, berak aurrera eraman zuen eskatu behar ziren baimenak eta abar, dirua bildu eta abar, konbentu hau sortzeko Zumaian. Tolosan, are Miguel de Pérez de Mendiola de Iturriza eta bere emazteak, konbentu hau sortu zuten Santa Clarako konbentua ere euren hilobia izateko. Usten dugu, hilobi desentez eraikuntz handia esan zelako. Eta adibidez, zenbat diru ematen zieten, adibidez. Kasu honetan badakigu 10.000 dukat edo dukado eman zietela bakarrik eraikuntza egiten hasteko, eta gero urtero 500 dukateko errenta eman zietela hori komunitateari. Eta hau garai hartako ekonomi kontuak eta kontutan izan da, ez dago bat ere txarto. Gero, Bergaran, Santísima Trinidad konbentua hemen dagoena, hemen ikusten ditu adibidez armarriak, nor sortu zuen, Andrés Martínez de Ondarza y Uzárraga. Pertsona oso garrantzitsua izan zen Gortean, Fernando Bigarrena katolikoagaz, Felipe Lehenengoa eta Carlos Lehenengoaren Gortetan lan egin zuen kargu ezberdinetan. Eta adibidez, badakigu Juan López de la Zárraga Oñatiko konbentua sortu zuana lagundu egin zuela prozesu horretan, eta ere armarria eta hilobitzat erabiltzela konbentu hauek. Adibidez, Zarautzeko konbentua ere, aipatu behar denez baina kuriosoa da, ze fundatzailea Mariana de Zarauz Gamboa izan zen, eta bera eta bere alabak konbentua sortu ostean, konbentuan profesatu egin zuten. Orduan, batzuk zuzenean, bera alarguna zenez, eta garai hartako hori presioa askotan oso nahiko nabargarria zana, konbentuan sartu egin zira. Gero, Mutrikuko, ikusten dugunez, konbentu guztiek dituen horrelako ezaugarri bat, ez? Mutrikuko hori Santa Catalina konbentuko ezaugarria zen izango litzateke. Hasiera batean, 16. mendean fundazio egin zala, baina egin zen hiritik kanpo. Eta Trentoko kontzilioan erabaki zen hiribildura barnean jarri barzala komunitatea. Orduan eraikuntz berri bat egin zuten, gaur egun hori existitzen dena, eraikuntza komunitatea ez, eta mende 50 urte geroago Mutrikura barnealdera mugitu zen komunitatea. Errenterian, komunitate honen ezaugarri izango litzateke arazo ugari izan zituela konbentu izateko. Egia da hasiera batean beaterio izan zela, hor zegoen edo zituzten beatek arazorik izan, baina konbentua sortzerakoan guztiak emakumeak izan zirela, arrebak zirela, danak beatak eta gero monja bihurtu ziranak, arazo ugari izan zituzten alde batetik udalak ezien baimenik eman nahi. Eta zergatik, zuten beldurra zan, konbentu bat egonda herrian, behar bada bizaleriak euren testamentuetan, ondasunak eta monjei utziko zietela eta ez herriko beste organismoi. Ze hori askotan gertatzen zen, monjei testamentuetan hori ondasunak eta ematea. Orduan, hau da ezaugarria arazo ugari izan zituztela. Soraluzen adibidez, Santa Ana konbentua egon zana, gaur egun ez da berez existitzen eraikuntza, horregatik ez dut hemen argazkirik, eta ere Astigarragara joan ziren monjak, ez? Eta, adibidez, badakigu oso konbentu potentea, boteretsua izan zela, eta adibidez, nola baserri ezberdinen jabeak izan zirela monja agustindiarrar hauek.
hasiera batean Beaterio hori Atxuri kalean zegoela kokatuta, baina gero ja konbentu bihurtu zela, konbentu, Beaterio konbentu hori aldaketa horretan fizikoki konbentuak lanak egin behar ziren, lehioak itzi, nola nahi hori ekiditzea kanpoaldearekin hori kontaktuak egotea. Seguran ere, konbentu oso garrantzitsu bat dago, Santa Isabel gero 20. mendean ja ordenez aldatu egin dutela, eta adibidez, 17. mendean egon zen sute bat, Beaterio osoa desegin zuena, eta orduan donazio ugari jaso zituzten beata hauek, eta aprobetxatu zuten, momentu horretan dirutza ugari jaso zutela, adibidez, Mariana de Zerain lurrak eman zizkien, Juan Antonio de Arrueta Izarraga bera indiano bat zela, Eliza eraikitzeko dirua eman zieten, orduan zuzenean, zute hori eraginda, konbentu hori bihurtu zuten. Eta ja, azkenengo 3-4 konbentu hauek aipatuko ditut, Arrasate Mondragonen 2 konbentu egon ziren, Purísima de Concepción lehenengoa, Beaterio bat izan zana, gero ja klausura, besarkatu zuten, orduan obrak egin zituzten, eta fundatzaile gabe, zergatik ze fundatzailea beatak hauek zuzenean euren medioekin edo pausokide batek lagunduta, fundatzaile figura hau ez da agertzen, eta hau da existitzen den hori argazki zahar bat ze gaur egun etxe bizitzak daudelako amen. Eta beste konbentua Nuestra Señora la Misericordia, argazkirik ez dut aurkituz, ja 20. mendearen hasieran Atzabaltara joan zelako komunitate hau, orduan eraikuntza desagertu eginda, baina badakigu hori klausuran Agustindarrak, monja Agustindarrak egon zirala. Mendaro, pizka bat nahiko antzekoa gertatu zen, Beaterio bat egon zela, beata ezberdinek sortuta, gero konbentu batean bihurtu ziren Trentoko kontzilioa eragina izan zela eta eraikuntza berria eragin zuten, auzokidek emandako laguntzari esker. Eta Azpeitiako izango dela ja azkenengo konbentua, Purísima la Concepción direla frantziskanak edo klarisak, ez? Ikusten dugu Beaterio bat izan zela hasieran, ikusi dezakegu López de Empara y Loyola, Ana de Uranga eta Zurola, ordan naiz eta Beaterio izan ere, Beaterio horietara joaten zirenak ere, familia garrantzitsuetako kideak zirala. Orduan, azkenengo ideiak bezala ikusita, erlijioaren garrantzia ikusi dugu, ikusita zenbat konbentu egon ziren. Nik hemen aipatu ditut 27 konbentu, emakumezko 27 konbentu egon zirelako, baina eske gizonezko 21 egon ziren. Orduan, guztira dira 48 konbentu Gipuzkoa osoan, hori badira konbentu pila. Orduan, horrek erakusten digu, zelako garrantzi izan zuten konbentu hauek garai hartako bizitza. Emakumeekin erlazionatuta, lehenengo ideia egongo da, logikoki emakume askok profesioa egin zuten, berez garai hartan oso erlijiosoa zen, eta guztiz konbentzituta zeuden mojen funtzioekin eta abar. Beste askotan izan ziren familien politikak, ez, dotea eta abar. Ere zer gertatzen da, garai hartan emakume askok Gipuzkoan ez ziren eskondu, zergatik gizon gitziago zeudelako, gudak direla eta gizonak hiltzen ziren, edo berez guda batean zeuden borrokan, Indietara joaten zen emigrazio hori portzentai altu batean gizonak ziren, orduan emakume askok ere zeukaten aukerarik eskontzeko. Gainera ere garai hartan senargabeek hori famatzarra zuten, ze azkenean ez zuten aita hilda bazegoen edo ez zuten anaieik edo nebarik, ze gizon kontrolatzen zituen. Orduan, nola nahi ere konbentuak erabiltzen ziren hori kontrolatzeko erabat bezala. Klausura, klaro, ezen gauza bera Beaterio batean egotea edo konbentu batean non klausura zegoen. Orduan egia da, emakume batzuk askok ez, baina kontra egin zutelan, aipatu dudan,
monja alferez hori bezala. Eta ja, azkenik, fundatzailei buruz ere labur bildu dezaket, ez? Non, ikusi dugu beti jaioterrietan sortzen zituztela. Adibidez, Miguel Antonio de Oquendo egia da bera ezela Lasarten jaioa. Baina, Lasartarekin familiak harreman estua zeukan. Orduan, beti familiarekin hori. Familiak non zuen garrantzia. Non izango zuen familia horrek protagonismo gehiago. Jaioterrian, horregaitik jaioterrietan egiten ziren, erekitzen ziren konbentu hauek. Ikusten dugu nola nahi ia askok, edo behar bada ez gizonek zuzenean, edo emakumea fundatzailea bazen, haren senarra gortean lan egiten zuten. Azkenean, logikoki konbentu bat sortzea esen merkea. Orduan, pertsona guztiek ere ezin zuten konbentu bat sortu. Arrazoiak batez ere da hori prestigio ideia, eta prestigio ideia hori nola aurki dezakegu, adibidez, Ilobi bat. Mundu guztiak ezin zuen konbentu bat sortu han bere ilobia izateko. Armarria familiarena hori konbentuen kanpo aldean. Leku bat egotea alabarentzat, emaztearentzat, arrebarentzat, lehengusinarentzat. Orduan, hori guzti era ezberdinetan, baina guztia zen azkenean prestigio ideia hori familiarentzat. Gaur egun, ere ezin izan dara, Gipuzkoan kontutan izan da non dagoen kokatuta muga bat, hori Frantziagaz, muga Nafarroagaz ere, bere garaian, adibidez, 19. mendeko gertaera ezberdinak direla eta monastegi askoen adibidez artxiboak desagertu egin dira. Orduan, askotan badakigu noiz izan zen fundatzailea eta noiz sortua izan zen, baina ere ez da posible informazio gehiago ematea, ez dakit emakumeen izena bizenak, nola bizi ziren, historiak edo zer detaileak ematea, artxiboak desagertu egin dira, gudak direla eta gaur egun hori, konbentu asko desagertu egin dira, komunitate batzuk lekuz aldatu dira, gaur egun moja gitziago daude, orduan eraikuntza hauek ere mantendu behar dira, orduan horrek ere dirutza bat da komunitate hauentzat, eta askotan hori kulturetze bihurtu dira, etxe bizitzak edo dana dalakoa. Eta nire partetik hau izan da guztia, eta eskerrik asko hona etortzeagatik. Mi esker, nire Jone, galdera saioarekin hasiko gara, ez dakit norbaitek mikrofona, bai? Hemen, bigarrengo. Bai, sorionak izugarrizko lana indezu eta gaina gai bat ez da asko ezautzen. Bi galdera ditut, bat, sartzezian eska horiek konbentuta ikaste zuten idazten eta irakurtzen, zatik bolara horietan nik uste danen maila oso bajoa zala eta Andrien hau handikan gehiago, ez da. Konbentuan, zatik nik Europan abadia batxutan eta hola dato batxu jaso izan ditut eta batxu sartzezian hortarako, ez kultur mundu baten sartzeko. Eta ez dakit hemen baitare hori gertatzen zen. Eta bigarrengo galdera da, Espainian behintzat leku batzutan ikusi izan dut, konbentu batzutara juteziala aristokraziko jendea, eta jutezian bai ben neskamiakin eta hola sartzezian konbentura. Hori baitare gertatu zen hemen Euskal Herrian? Kulturari egia da, garai hartan irakurtzea eta idaztea populazioaren portzentai txiki batek zekiela eta emakumeek oraindik gitziago. Konbentuetan, konbentuetara ere esen sartzen edo nor, dote bat ordaindu behar zan. Orduan, egia da, eta gero ere konbentu barne zeuden bitalde deitzen dana belo txuriko mojak eta baltzakoak. Eta belo baltza zutenek dote altuagoa ordaintzen zuten, ze familiak aberatzagoak ziren, eta karguak zituzten konbentu barne. Aukera zuten hemen idazten eta irakurtzeko eta bai, hemen zen lekua hori egiteko, adibidez, abadeza izateko derrigorrezkoa zen idaztea jakitea, ze nork zuen kontaktua kanpoaldearekin, abadezak eskutzitzak idazten zituzten, adibidez. Gero ere,
konbentu barne daude liburu ezberdinak kontuak eramateko, zenbat, klaro, hau baina da, klaro, zuteetan galdu ez direnak, hori irakurtzea da, hilabetero zenbat diru gastatzen zuten, okelan, arraina, liburu, oza, detaile pilo daude, eta horrek nork idazten zuen moja batek. Orduan, badakigu batzuek bazekitela idazten eta irakurtzen. Ere, adibidez, bazkaltzeko orduan, han bazkaltzen zeuden, baina beti zegoen moja batek Bibliako pasarte ezberdinak irakurtzen. Orduan, bai, bazekiten idazten eta irakurtzen. Ere, egia da, konparatuta Espainiako beste konbentuekin eta Europa mailan dauden konbentu batzuekin, askoz, desberdintasun handiagoa dago, hemen nik behintzat ez dut aurkitu, adibidez, leku askotan, literatura idazten zuten monja batzuk, nik horrelakorik ez dut aurkitu, baina, klaro, ere kontutan, izan behar dugu, hemen dagoen bereiztasun bat, edo ezaugarri garrantzitsua dela hizkuntza. Klaro, monja hauek, berez, euskaraz berba egiten zutela, eta euskaraz zela idazten. Eta konbentuetan zeuden liburu gitzi hauek gazteleraz daudela idatzita. Orduan, klaro, askotan, teoria ezberdinak daude, zergatik hemen, hori literaturako obrak eta horrelak ez zituztela idatzi monjek, segurazki hizkuntza dela, eta gero, kultura, gero esan didazu hori, ea, konpainante bezala zituzten. Nik ez dut aurkitu horrelakorik, baina adibidez egia da, Liman, Perun, irakurri dutela, hemen gehienez zeuden, hogeita 10 emakume, komentu batean, baina eske Perun, Liman, Sevillan baita ere, gitzienez 100 edo 200 monjako, imaginatu zelako komentuak ziren. Guk hemen ikusi ditugu argazkiak eta ziren pizka bat konbentu xumeak konparatuta beste konbentu batzuekin. Han bai, esklabuak eta denetarik zeuden. Amenez, nik behintzat ez dut aurkitu, baina egia da komunitate barnean hori, zeudela bi talde, monja hori belo baltzeko monjak eta belo txurikoak. Eta belo txurikoak ziren pizka bat, ez esklabu, baina lan gogorrenak haiek egiten zituzten. Adibidez, belo txuriko monjak ezin ziren abadeza izan. Orduan, monjak dira eta kristoren emazteak eta baina gero, haien barne ezberdintasunak zeuden. Orduan, nik hori esklabutzak edo sirbienta ez ditute aurkitu, baina bai zeuden monja hauek lan ezain gustokoak direnak egiten zituztenak. Gipuzkoakoa ezagutzen duzu, Bizkaikoa gehiago, Tarabakoa. Ze, bata bestiatik alderatu, ze diferentzi edo ezberdintasunak ikusi badituzu, bizkat jakin nahiko... Nik adibidez, Bizkaiko kasuan oso nabaria da konbentuan non dagoen kokatuta, klaro, guk nago esaten monjak, baina monja hauek nongoak ziren. Normalean, monjak hori, zure herrian lasartekoa bazara, lasarten konbentu bat badago, normalean lasartera joaten ziren. Doteak ere ez ziren berak. Konbentu batetik beste batera, konbentu batek prestigio gehiago bazuen, doteak ere garestiagoak ziren. Bizkaian kasuan, hori ikusten da ekonomia aldea Bilboko konbentuak potenteagoak zirela, ez dakit, Gordesolakoa baino, dote kontuan ikusten da. Eta Bizkaian kasuan ikusi dut hizkuntzarena. Balmaseda, Portugaleten adibidez, ikusten da izenak ikusi, eta etortzen ziren Errioxa edo Burgoseko emakume ugari, baina adibidez Gernikara bakarrik joaten ziren ondokoak. Orduan, nik Gipuzkoan ere, oraindik, ez dakit, hemen euskaraz garai hartan, gaur egun gehiago hitz egiten eta garai hartan suposatzen dut ere, ez dakit. Orduan, kanpotik, klaro, etortzea horrek ere, zailtasun bat zegoela. Gasteizeko eta Arabako konbentuetan problemarik ere zegoen Erriosako, Burgoseko eta halako emakumeak sartzerakoan. Hori ere, ikusten da hori, nongoak ziren eta abizenetan, izenak ez, danak ziren gazteleraz, baina hori abizenetan argi eta garbi ikusten da. Gero, nik adibidez, ikusi egin dut, 17. mendean,
Irlandatik moja batzuk etorri ziren erbesteratuta, ingelesek Irlanda konkistatu zutenean, eta moja hauek nora joan ziren, mojek logikoki euskaraz egiten, logikoki, nora joan ziren, gaztelera hitz egiten zen konbentuetara, suposatzen da, egia da klautsuran bizi zirela, baina euren artean harreman bat zegoela. Eta zein da ikusi dudan hori, ezberdintasun nagusiena, Araban askoz lehenagoia konbentuak zeudela. Mapan adibidez, hori ja, 4 konbentu daude, eta hemen ikusten da bakarrik bata provintzia bakoitza, lurralde bakoitzean. Hemen zergatik, teoria ezberdinak daude ere, segurazki, ez dana da teoria, dokumentuetan idatzita berez ez badago, askotan zeo zer ziurtasun osoz esatea, ez da, zaila da, ez? Teoria ezberdinak daude, Bizkaian eta Gipuzkoan, kristautasunak benetan ze pisu zeukan, hemen argi dago, Araban, geografia ere dela eta, hizkuntza dela eta, errazago izan zela, konbentuak sortzea, nola nahi, erakarri egin zuten populazioa. Baina nik batez ere hori ikusi dudan, hori gauza gai eta kurioso iruditu zait, izan da hori, hizkuntzarena. Ez dakit aukera izan dezun, ikusi dezun bibliografian edo artxiboetan eta bere komunitate horien pisu ekonomikoa ikusteko, badakit eta artxiboan ikusita, askotan hauek izaten ziela komunitate hauek diruan mailegatzen zutena. Eta adibidez, aipatu duzu San Bartolomek bazituen adibidez Karakasko konpainiaren akzioak eta urtero hortik lortutako dirua eskuratzen zuen, da orduan ez dakite alderdi hori jorratu dezun eta zeo zer esan dezakezun haien piso ekonomikoa. Ze, karo, aipatu duzu prestigioa, giza komunitateen aurreko prestigio hori, eta ez dakiz zer. Baina, karo, gero ere, pentsatu behar dugu, azken batean ere, horiek bizi behar zutela, askotan bizirautako eta mantentzeko baserriak zituztela, eta, diru mailegatzen zutela, eta bar. Hori bat, eta gero bestea, karo, hauek klausurakoak dira. Eta kanpoarekin harremanak izateko, esan dezu abadesa, baina, karo, abadesa emakumea da. Eta garai honetan emakumeak ez dute botere juridikorik. Behar dute bitartekari gizonezko bat. Hori nola moldatzen ziren horrekin da? Egia da, garai hartako bankuak konbentuak zirala. Maileguak ematen zituzten pilo. Nik banekien hori Karakas konpainiarena eta Bilbon adibidez, erean kontsulatua zegoena, batez ere 18. mendean kontsulatuari daude ematen, baina urtero, baina zentzuetan, baina maileguak eta maileguak. Baina ez bakarrik kontsulatuari herrietan, adibidez, imaginatu, dakit gehiago hori Bizkaiko kasu, baina herri batek dirua behar du eliza bat eraikitzeko, edo da konbentuetara joaten ziren, maileguak eskatzen eta monjaek, klaro, guk kontutan izan behar dugu, sortzen zutenean konbentu bat, hori sortzaileak, hori lurrak ematen zizkieten, etxe batzuk, baina monjak sartzen zirenean, doteak eramaten zituzten euregaz, eta dote hauek askotan ziren hori lurrak, zentzo gehiago, etxeak, etxe hauek askotan, nik Bilboko kasua, bakarrik konbentu batek, Bilbo alde, garai hartan zela bakarrik Aldezarra, Aldezarraren ehuneko 35 etxe bizitzetan zen konbentu batena. Hori da pillo. Orduan, klaro, alokatzen zituzten, etxe horretako gela ezberdinak, denda eta abar. Hemen ere, ez dut, detaile guztiarekin irakurri, baina hemen Gipuzkoan zen gauza bera. Logikoki, hiribilduetan kokatuta zeuden konbentuek, botere gehiago zeukaten herrietan zeudenak baino. Eta maileguak ematen zituzte hori, zentzo, baina adibidez alokatzen euren baserriak edo gelak eta abar. Eta hori nola
zelako kontaktua zeukaten kanpoaldearekin. Egia da, abadeza, baina abadeza azkenean da emakume bat. Hauek zuten, azkenean nik komentatu ditut, hauek monja klarisak dira, agustindiarrak edo karmelitak. Leku guztietan ez bazegoen herri berean komunitate baina gizonezko konbentu bat ondoko herrian zegoen. Orduan beti dago figura bat ditzen dena el visitador, eta el visitador honen, bisitaz, eitea, joaten ziren, konbentu bakoitzetik, erakutsi zeuren liburuak ikusteko zenbat diru izan dozue urte honetan, zenbat gastatu dozuen. Orduan horrelakoak, baimena behar dugu ez dakit, izan leike garaizeatz batean, justu konbentuak diru beharra izatea. Bizitador honekin komunikatzen ziren eta bizitador honek egiten zituen tramite guztiak hori aurrera eramateko. Orduan abadezek hori kontaktua zeukaten hori eskutitzak direla eta, baina behar zuten gizon bat, hori bizitador sana, hori ordenekoa. Ez gotzainekin gainera erlazio osona ez zeukaten monjek, gotzainek monjekin azkenean kompetentzia zen. Diru gaian kompetentzia ziren. Baina hori bizitador euden ordeneko gizonezko batekin erlazio zeukaten hori, kanpoaldeko erlazioak izateko. Besterik? Ni galdera pare bat azkar. Imanol. Bati bat, interesetzen zaidan ari, fundatzaien inguruan, ez dakit, Gipuzkoako kasuan igual ez daude hainbat dokumentu, ez daude kontserbatzen dokumentu, baina Bizkaiko kasuan igual badazkazu zen datu. Fundatzaiek esan duzu bere ez dakit, bere interesa, hilobi bat, armarria sartu, alaba sartzea, holako gauza bilatzen dituzte, baino fundatzerakoan, komentua fundatzerakoan beste kondizio bete beharrak eskatzen dituzte komunitate berriari? Pentsatzen nahi naiz, meza aniversario, mezak... Horrelakoak ere egon altziren eta adibidez gogoratzen naz, hori Elgoibarko Santa Clara konbentuan, hori testamentua idatzi zuen, hori gehienez egon altzirela 15 monja bakarrik. Osa, egia da askotan, konditzio batzuk ematen zizkitela fundatzaileek eskatzen dituztenak. Fundatzaileek, bai. Eta adibidez, nori izan zen, nik uste dut, Elgoibarren hori alarguna geratu zenean, Maria sartu egin zala, arazo ugari izan zituen. Klaro, ze monja hauek, klausuran bizi ziren, eta alargun hau bai sartu zala, baina berak nahi zuen hori monjekin bazkaltzea, eta ezak esan zion, baina hori esela posible, ze zu esara monja. Arazo batzuk izan zituzten, klaro, ze bera, ideia horrekin, baina ni fundatzailea naz, baina gu klausurako komunitate bat gara, orduan hori egia da eman esan dizkizuet, hori ideia nagusiak, baina askotan testamentuetan hori bete behar batzuk jasotzen zituztela, adibidez hori meza urtero, meza bat egitea nire horrez eta hori, baina ez bakarrik fundatzaileek, askotan hori, testamentuetan herritarrek, eta nire testamentuan usten diet monjei, ez dakit, 500 real, urtero, 2 meza nire horrez egiteko, horrelakoak egiten ziren. Eta gero beste, okurritu zaidan beste galdera bat, fundatzaile beti dira lursaiak ematen dituztenak, komentuak sortzeko edo eraikitzeko, ala udalarekin zenbait akordioetara iristen dira hauek... Udalak normalean posik zeuden konbentu bat izatea, horrek ere prestigio ematen ziolako lekuari, baina ez, fundatzaileek ziren lurrak ematen zituztenak, lurrak, errentak eta dana dalakoa. Hori fundatzaileak ziren. Eta gero dirun aldetikan, ez dakit, kasu bat esan duzu, 10.000 dukat ematen dituztela, ez da kasu, badago, kontserbatzen da nik hori... Zifra antzeko hori? Nik hori irakurri dut, Tolosako hori, Santa Clarako hori, Santa Clara izan dana, liburu bat dago eta hor sartzen zana. Bale. 10.000 dukatzen bada, marabitan, horrealetan, 17. menden ezakigu, baina interesgarria da, konparatzeko.
Bueno, eta hori eurotan, eta hori eurotan. Irunden eta maboz, pentsatzen... A ber, garai hartan, moja bat sartzen zenean, dotea, ordaintzen zuten 1000 dukado. Eta hauek 10.000 eman zute. 10.000 eman zituzten. Eta gero errenta bat urtero 500. Osea, nahikotxo sana. Eta normalean eskontzerakoan garai, Bilboko doteak, garestiak zirela, eskontzerakoak ziren 2.000, 3.000 dukado, dukat. Azagela pixka konparatzeko, jajiteko zenbateko... 10.000 Olako informazioak oso interesgarriak. Ezagit, beste galderan bat... Bai, klaro, bai. Ez dezu aipatu monja hauek, ez dakit, konbentu batzuk etxean dedikatzen gaxoai zaintzea, zatik nola konpontzezan bolar hartan gaxoen gaia? Ez zeuden konbentu batzuk? Ez, hauek ziren klausurenak. Hori egia da klausura esarri baino lehen, bai, beaterio hauetan bai, gainera, beaterio hauetan, zen hori, gauean loiteko lekua, hauek lan egiten zuten komunitatek kanpo gaixoekin, katekesia ere erakusten zuten, eta baina klausurako komunitate hauetan ez. Ia, gaixoekin... Hospitaletan, ez dakit, Hiribilduko hospitaletan. Garai hartan ez, erdiaroko, klaro, konbentu ugari, emakumezkoak gitziago, baina gizonezkoak, hori, ospitale bezala zeuden, eta beata hauek bai, egiten zutela horrelako lanak, baina ia, hori, izten zenean, konbentuak klausuran ja, teorian, beti daude gero salbuespenak, baina teorian, kanpotik esen inor sartzen konbenturan. Gero batzuk irakurtzen da, kriada bat zutela, eta jo, baina hau klausurakoa da, edo el visitador, edo horrelakoak, edo, klaro, guzti hau, guk gaur egun dokumentu egin bat nahi dugu, notario batera joaten gara. Hauek ezin ziren irten, orduan, garai hartako notarioak, eskribauak, konbentuetara sartzen ziren, orduan, berez bai salbuespen batzuk zeuden, baina ez gaixoak eta abar, hospitalera, monjekin ez. Horren harira, oialik edo gehiore bai gaur egun egiten dituzten bezala, ez? Pastak eta postriak eta... Hori mundu guztiak aldetzen dit. Hori izan za, 19. mendean desamortizazioak direla eta, klaro, batean, monja ugari eta gizonezkoak askoz gehiago aurkitu ziren, klaro, guk esaten dugu, baina konbentuak aberatzak ziren, baina eske konbentu hauek zeukaten mojek eramandako lurrak dirua eta herritarrek emandakoa. Ez dakit lapurtu zutela, eurena zen. Orduan, klaro, desamortizazioetan, batean aurkitu ziren, kendu egin dizkigute lurrak, zentzu asko ez dute baliorik, orduan, klaro, eta gero ere, 20. mendean askoz gehiago Espainian, klaro, esan zuten, nola nahi, geure dirua jaso behar dugu, orduan, pastak eta guzti hori dira 19. mendean nola nahi eta 20. mendeko kontua. Egia da, nik ere kuriositatean neukan, baina, eta hauek non daude pastak garai honetan. Eurentzat bai egiten zituztela. Eta el visitador etortzen zenean, bai jasotzen zuten hori txokolate, pasta, zelako txoioa, visitador izatea. Eta adibidez, Gernikan, Bizkaian, batzar nagusi, Gernikako Zuhaitza ondoan, konbentu bat dago oraindik, Santa Clarako konbentua, eta batzar nagusiak ospatzen zirenean, monjek txokolatea ematen zieten junteroei, baina hori, saltzeko eta guzti kontu hori da, gaur egungo ekonomi iturri bat, ez garai hartan, ez zeukate, baina bainik ere kuriositatean neukan, non daude pastak. Ze liburuetan, ez da, gau nik ikusten duen, okela, rain, eta nik, non dago. Ordan egia da ikusten dela, arrautz ugari, azukrea erosten zela, eta gero esaten da, edo adibidez, Santa Clara eguna, edo data, konkretu batzuetan, zehatz batzuetan bai egiten zuten, gozari berezi bat, eta ean, zeukaten baina pastak eurentzatez. Hori ja, meretzi hori desamortizazioekin, eta 20. mendean egondako hori, moda da.
Bale, bueno, eskerrik asko, hemen etortzeagatik. Bale, bueno.